Bata batxilerreko onenetakoa da, Xukare da izena, ez? Xukare, bai. Xukare, eta Xukare zu gainera Nafarroan jaioa zara, Arabako Errioxan bizi izandakoa, Gasteizen ere bai, eta orain Donostian ari zara. Hori da, bai. Eta Danetatik pixka. Danetatik pitin bat. Zema urte dauzkazu? 19. 19, beraz, Jose Felix gaztea. 19 urteko Xukare, Otero. Eta Euskadiko 15 ikaslerik onenen artean aukeratu zaituzte. Bai, ez? Oso serio esaten dugu esan da. Bai, baina zu aukeratu zaituzte. Oso zera ona daukazulako. Bai, suposatzen, bueno, azkenean ikasle ona izatea nota bada, ez da, zenbaki bat. Nik ez diot horrelako inungo garrantzi handirik ematen egia esaten badizut. Aha. Tira. Eta zu berriz, Iker Miguel Eskudero zarazu. Hori da, bai. Barakaldokoa? Bai, Barakaldo. Bai. Eta mutil hau berriz, ez da batxilerko onena, baizik, medikuntza ikasten, eta mir azterketak egin berri dituzu. Hori da, bai. Eta mir azterketa horietara 12.000 persona aurkeztu dira, eta zu 29. geratu zara. Bai, 29. Hogeita bederatzigarrena. Ja, beraz, zuen kurrikulunak, zuen ikasketa prozesuak izugarriak dira. Bai, bueno, ni gauza bera esango dut. Azken finean, 29. izatea, bakarrik nota bat da, nik uste dut, nota hori izan alzuten beste pertsona asko daude, eta azken finean, sorte pizka bat ere izan dut. Aha, Ikerrek ze ikasi nahi du? Orain, zirurgia plastikoa egiten ari naiz. Zirurgia plastikoa. Eta zergatik, Iker? Beno, ni lehen, egin nahi nuen lehenengo gauza zen neurologia, neurozientziak asko maite ditu delako betidarik. Baina gero, ikusita ospitalean nolakoa den eta eguneroko bizitza pentsatu dut ez dela niretzat, eta ja zirurgia ikusi dutenean, kirofanoan sartu nahi zenean, zirurgia plastikoa benetan zer den jakin dudanean, pizkat maite mindu naiz, eta esan dut, hori da egin nahi dudana. Eta hori da egin nahi duzuna. Eta Xukare berriz, sekulako kurrikuluna dauka, eta berez, esaten dutenez, etorkizun gutxi duen karrera bat ikasten hasi zara. Barkatu esatea, baina zemundu guztiak esaten du, ingeniari ikasi behar da, medikuntza ikasi behar da, baina filosofia aukeratzea horrelako zera batekin, horrelako notak izan da, ez? Baina gaur egun ze karrera dauka etorkizuna. Hori ez dakit. Hori da, nik uste galdera garrantzitsua. Asko hitz egiten azken aldi honetan horretaz, ez? Batez ere, orain unibertsitateetan eta egon den plan Boloniarekin edo gertatuen merkantilizazioarekin, dena dago lan munduari begira, dena dago saiatu behar garela enplegua lortzea. Nire pixka kontrakoa gertatu zait, ez da? Nik uste nahiko jende dagoela, nirekin ikasten duen jende asko, pentsatu duela, daude arkitektoak, ingenieroak, kriston karrera dituzten jendeak, eta ez dutena lortzen inondik inora ere, inon lanik lortzea, horretarako zergatik pasako ditut nire bizitzako 4, 5, 6, 7 urte, interes gehiagik interesatzen zaiten zerbait ikasten, hobeto egingo gustatzen zaiten zerbait. Ja, eta filosofia ikasi eta zertan lan egitea gustatuko litzaizuk, Nik batxilergoa artistikoa egin nuen. Ja. Eta egin esan, netzat filosofia da danetarako oinarria. Da bizitzen, pentsatzen eta mundua ikusten, erakusten dizun karrera bat, niri pertsonalki erabili nahiko nuke hori modu artistiko batean, ezta? Hori izango litzake helburua. Ja, gaur zuekin hizketa egin genuen hezkuntzari buruz, ikasketei buruz, eta hori guztia, baina nik uste gioia puskatzeko moduan ere bagaudela. Zer iruditu zaizue eguneko albistea, monarkia dena, eta hori dena. Zuek etorkizuneko jendea zarete, ikusiko dugu, baina zuzara etorkizuneko pentsamentua edo azertuko duena, filosofia ikasten ari delako Xukare, eta Ikerrek berriz, ez dakit zer egingo duen, gure aurpegiak berrituko dituen, edo behar bada erreginaren zirurgia egin beharko duzu. Nola ikusten duzu, zuek monarkia eta gaurko albistea, eta nola? Bueno, ni pentsatzen duena zen Juan Carlos azken erregea izango zela. Badirudi ez dela izango, baina arratsalde honetan badaukagu saiatuko gara horrela izatea, kontzentrazioak daude, nik uste dut hiri gehienetan egongo direla, eta ni behingo zara joango naiz eskatzera ni nahi dudan estatu modeloa errepublika dela. Ja, beraz, hemen zirurgiarekin ez dago zer eginik. Ez dauka zer ikusirik.
Ja, Xukare, ze gogo eta darabiltzuzuk egun hauetan? Egun hauetan ez, gaur. Gaur bertan, egia esan. Gaur bertan, goizan harrapatu gaitu. Bai, ona iritsi baino pare bat ordu lehenago enteratu nahi. Egi guztiz anakronikoa iruditzen zait pentsatzea, gaur egon monarkia batean bizi garela. Bastante kortatu zaigu demokrazia mantentzen saiatzea, gainera monarkia bat mantendu behar izatea iruditzen zait. Vamos, pentsa ezin ja, benetan. Ja, eta ikusten duzu, aldaketarako bideri ikusten duzu? Badirudi jendea prest dagoela aldaketarako. Nik uste dut ikusi dela azken hauteskundeetan bipartidismoaren amaiera ailegatzen ari dela, PP eta PSOEk gero eta botu gutxi ateratzen dituztela, eta badira hauek monarkiaren eta estatu modeloaren bi zutabe garrantzitsuenak. Horiek erortzen badira, ez daki zer gertatuko den. Nik ez dut ikusten alternatiba sendo bat, baina uste dut guztiok prest gaudela eraikitzeko. Xukare? Hombre, krisi garaia aldaketarako momentua da, eta momentu horretan krisian gaude, bakarrik ekonomikoa, baizik eta soziala, instituzionala, alde guztietakoa, eta aukera bat egon bada inoiz hau izan daiteke, baina, bueno, konfiantza askorik ez daukate egia esan. Konfiantza askorik ez. Zuen etorkizuna nola ikusten duzu? Hemendik kanpora ikusten duzu lanean, eta zuen lagunak nola ikusten dituzu? Gaur egun gauza hau duden bezala, zuek zarete, esan dugun bezala, zuen espediente guztien artean, onenak, dauzkazuenak. Beraz, pentsa, nola egon litezken besteak, zuen lagunak eta. Orokorrean ilusio falta izugarria dago jendearen artean. Jendeak ilusioa galdu du, nire inguruan jendeak ja ez dauka ez da unibertsitatera joateko gogo handirik, ja ez dago nik uste sensazio horikorra da, gauza gaizki daudela eta gaizkiago egongo diela. Adibidez, nik nire ikuspuntua pizkat ezberdina izan alda ja unibertsitatera joan naizelako eta beste realitate bat ikusten duen. Adibidez, nire lanean badago etorkizuna, baina nik uste dut beste lan gehienetan ez dagoela. Ez nire lagun askok amaitu dute unibertsitatea, hasi dira praktiketan 10 ordu, 12 ordu egunero lan egiten eta bakarrik 400 euro irabazteko. Eta orduan, bueno, ja jendeak ez daki zer egin aldu Frantziara, Alemaniara joan. Eta, bueno, nik da ikusten dudana, zeo zer egin behar dugu hau aldatzeko bestela, ez daukagu etorkizunik, eta bakarrik behin bizi algara, ezin dugu gure bizitza, gure etorkizuna hartu, eta ala, paperontzira bota, gobernuak eta FMIak, troikak esan duelako, hemen gazteok ez dugula soldatarik izan behar, ez dugula eskubide laboralik izan behar, egoerari buelta eman behar diogu. Xukare. Bai, nire dut batez ere kontuan hartu behar dela, hain egoera prekarioan dagoenean jendea oso garrantzitsua dela, babes soziala edo babestea ez da. Azkenean mozketa gehienak alde horretatik dijoaz eta jendearira gelditzen gainera beldurrez, ez? Azkenean osasunean hezkuntzan seguruntza sozial hori galtzen ari deneko sensazio horrekin, ez da? Etorkizun handia daukazuen gazteak eta pentsalariak. Iker eta Xukare, suerte, zuek guztioi. Eta ikusiko dugu hemendik aurrera zer osatzen den. Eskerrik asko.